gustatzen zaizue sare sozialetan hor kuskusatzen ibiltzea? Eta TikTok zer menperatzen duzu ezagutzen duzu, ezta? Albiste batekin nator, lehiaketa bat hasiko dugu aste honetan bertan. Nik neuk lau erronka botako dizkizuet TikToketik. Eta lau erronka horiek burutzen dituzuenen artean bi iPhone 8 emango ditugu. 11 eta 13 urte bitarteko bizkaitarra bazara, hau da zure lehiaketa. Adi bilizeren lehenengo bi erronkak aste honetan botako ditut. Biziberen parte hartzera animatuko zara? Biziber, biziber, ez aztu. Biziber, edo ez biziber.